Apa? Ze? Apa? Ander naiz, jo, ez dut erantzun ze WhatsAppari nago, tio. Atzo Tolosako karnabaletan, mobil apurtu jaten, eta etxean daukaten patatan mobil batekin nago. Tu, honek ez dauka ez WhatsApp, ez internet, ez ezebe. Ke ba, baina, zin musiki entzuteko nire eman MP3 reproduktore kutre bat hartu behar izan dut? Flipas, eta ditxuna bestizia gordeta, tela! Ja, Tolosan, flipas, kriston mamboa. Baina hori, badantzan, saltoka, pixka desmadre, ya tu sabe. Mobila lurrera, katakrak, game over. Una hundida. Ez, tu, bestela oso ondo. Baina hori, azkenian berandutu eta gaur, etxo polvo, txabal. Kriston bixabueniakin. Kriston loguriakin, nago, tu. Ja. Ke ba, etxean ez nago, Ez, mendi vuelta bat itxire erten naiz. Aber, gorputza espabilatzen dute, porque... Tu, gaur berriz! Suerte! Ke ba, paso. Ja, enago dobletiak itxeko moduan. Geno. Bueno, a ver, Vitoria Nacho, permiso ematen baldin badauzta bergarreko jaizetan, negociable. Estela, ni de palo. Que no, tu. Ez, gaur bergaran, formal.
Gainera karnabaletako kontzertua dago gaur, eta ikustera noia, aber ze asmatu deben. Bale, gero gare. Keno, oiala, enaiz junbiar, keno. Bale, gero gare orduan. Gero arte, bai, doblete dice. Qué majo. En fin, vamos a seguir. Musiquita. Euskal Oze daukan amak, hemen gordeta. Lay down your sweet and weary head. Night is falling. You have come to journey's end. Sleep now and dream of the ones who came before. They are calling from across the distant shore. Why do you weep? What are these tears upon your face? Soon you will see all of your fears will pass away, safe in my arms. Your
Tu, lo ditzu naiz. Hostia, joño? Baina nondik urten zazua? Zeitxura? Zube Tolosati gau pasain da, seguro. Zer? Tu, arropa hori mozorroa izango da, no? Erropa? Erropa hau nire betiko erropa da. Egunerokoa. Hartzaia naize. Zure erropa hor, bai diala arraru. Nukua zazu? Ni? Bergalakua. Eta zu? Ni? Hemengua. Usarrakua. Usarra? Usar. Antzulakoa. Antzoula ez. Ni usarragakoa. Usarragako Joanes naiz. Bueno, que tikiz, mikiz, baina zezare, adarra jotzeko goguakino. Tu, usarraga, 1500 urtetik, antzuola deitzen da. Baina, zer zaten dozu 1500. Ondiokan 1400 da piku gare. Ez dakit exactamente. Bueno, ke 1000? Tu, tipoa, zezaten da celebre honek. Eta zu? Bueno. Oye, zer ordu da? Tu, segertate jako patatofono honi. Hau be apurtu dut? Me digas, tío. Cobertura epes. Bueno, a ver, menú, calendario, día, mes, año. Tu, 1424!
amez gaizto bat izan bida. Amez gaizto bat izan bida. Tozu nahiko loin ala. Ah! Nahiko ez nazare ba. A ber, ordua, nik ulertzen. Esaten dozu, sorginkeriantzeko bate, ekarri zaitxula ona. Nik txedakit. Zuk ez balen bakiz. Eta lepuan daukazun hori, zera. Zena? Kaskoak, musika entzuteko. Ze? Musika entzuteko, joe. A ber, gure mendian holan entzuten da musikia. Telefonuan abestisa gorde eta gero aurikularretatik edo kaskotatik entzun. Vale? Baina horre gutxienez deabruan kontuak izan biadia. Gutxienez. Bueno, baina ja, hemen baldin bazare. Zuk entzuten boz, probableike. Vale, bai. Kontuz, Kontuz. Totzun minekin behar, Badaz. A ver. Paso por paso. ¿Torriko za? Ui. Eta gero, abestixo. Denbora guztian ipinita eukibea. Bai. A ver. September. Earth, Wind and Fire. Flipa, txaban. Tu, baina hau da, amana edo amamana. Ez zuretako. Love won't change in the mind of pretenders, while chasing the clouds away. Our hearts will ring in the key that our souls were singing. As we dance in the night, remember how the stars stole the night away. September, Maria, never was a cloudy day. Badoo, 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 badoo. My thoughts are with you, holding hands with your hearts to see you. Only blue turtle can love, remember how we knew love was here to stay. Now December, found a love we share in September. Only blue turtle can love, remember the true love we share today. Baina hau ez da deabrokerixia. Hau jainkoikoa mirari bat da. Diabrua, jangoinkua, baina kaka zarra, tio, ze kristo pasatzen da hemen. Amez gaiztu esan behar da, seguro. Seguro. Nahiko ez nazare, ba. Beitxo,
naskatzen hasitxan hoia, Banoia mendik bergara da behintzat. Aber nire amaman birramama, edo bere birramaman birramama, edo norbait topatzen duten, tio, baina banoia. Aurikularra. Osea, ekar. Kontuz! Ezin sostasun tripia kendu, ez. Kendu ya sostasun, hile ordia. Kerik asko. Barkatu benetan. Baina, a ber, segaitxik itzen dozu hori. Gaur, osea, karnabalek eman beharrian, si Halloween ematen dau. Mira, zenbat susto. A ber, zu, entzun. Bat, ez dakitzedan jauere. Bi, susto. Aitzatarra naizala. Ez dut horregatxik izaten, barkatu benetan, Bueno, hemendik aurrera, nire sekretua gorde beharko duz. Bale, lasai egon zeik horregatxik, baina segaitxik itzen dozu hori. Bari da, histori jaluzia. Baina bakizu zaldugunin, entzungeke beste zehoz. Bese... Kantua. Baina zuzeitza, urepeleko hartzaia, edo ze. Tilen urepe... Antzuloa, esan dutut, usarra bakoa naizela. Venga, ipinida zuzeo zer. Koplaren bat edo badaukazu. ¿Copla? Espero esetz, osea, lo que me faltaba. A ver, torreana. Bai. Ba, Urrengoa. My baby just cares for me? Denila Simon? Ama, tío! Zenbat Ode, ya te vale! Zenbat aldatu dan bergarako ez dut, ez dut gure. Zunetan. Madre mia. Antu. Arre, jona, bai. My baby don't care for shows. My baby don't care for clothes. My baby, she's scared for me. My baby don't care. Cars and races. My baby don't care for. At home places, least the glories not is the high. I never learn a jealous smile. Something he can see. My baby don't care who knows it. My baby just cares for me. My baby don't care for shows, and he don't ever care for clothes. He cares for me. My baby don't care for cars and races. Baby don't
see is something he can see. I want that I try with baby. My baby just cares for. My baby just cares for. My baby just cares for me. Baina ze derra, eske niri musikia pila gustatzen gat. Ta hori, ez dut asko abestere, ardizei txistu itxeget. Esto ez da zu erantzun, Ai, muti, Ke kostatzea. erantzun zeri. Ba, segaitzi jazten zan gizonez, zu emakumea izan da. Hori histori xaluzia da. Ba, mendik irten. Eta karnabaltako kontzertu harri ziarte, denboriak inau. 600 urte, más o menos. Karnabaletako kontzertua? Bai, ze da hori? Hori be histori xaluzia da. Ai, mutil, de verdad. Beste baterako lagako. Estos hombres. Bueno, bani hasiko naiz. Nere benetako izena, Marika Txalin da. Eta emakume izan da, gizonez jazten naiz, ze nire ugazabak bakarrik gizonezko morroiak onartzen ditu. Eta zenbe alaba dauzkat. Orduan, jornala biadot, ere jaten emateko. Ze siglotan bizi da tipo hori? Pregunto. 15. Amabos, claro. Literalmente. Aha. Ba oso gaizki. Hori ezin da izan. Te lo digo. Eta zela da, ba. Ba, bitxu, nire mendian, 21. mendian, emakumiek erek nahi deben lanpostu aukilekie. Naiz eta ondio, ba, genero desberdintasuna nabarmena izan. Benetan? Bai. Wow. Eta ze gehiago? A ber, zer gixo. Ah, ba, genero berdina gustatzen jakon jendia dago. Hone dia, homosexualak, dare bai bisexualak, dare transexualak, asexualak, no binario... Vale, ustut mariatzen nagola, a ber. Vale. Gauz asko. Bueno, zube nahiko txurizare, a todo esto. Hori agia da. Oin, agia ditu. Ze da agia? Bapes! A ber, lagundu. Zela jote jako, mesez? Zela... Ika. Asi. Zela dao. Hori zut? Loiolako zeru gorriak, diban aidatzeko ditugun historiak, pikutarak gozka guztiak, alperrik dira resiak, goak ditugun ontzak. Orain eskuzik dagoan zen, amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Orain eskuzik dagoan zen, bide berriak argitzen hasiko dira. Ze bueltan da, barruan dugun pasio sugarra. Bueltan da, barruan dugun pasio sugarra. Entzuli dira, presagabeko orduak elkarri begira. Entzuli dira, zare aurratu arte kantatzeko abestiak. Entzuli dira, handitza gabe maitatzeko ausardiak. Entzuli dira, gure begietan somatzen zen distira. Egorain eskuzik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Egorain eskuzik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Ze bueltan da, barruan dugun pasio
Efektu horiek agerian zedera zaren, marraztu zenetik kanpo, amesten duzunean zedera zaren, irribarrez. Edo orain eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara karrekin. Edo orain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Ze bueltan da, barruan dugun pasio sugarra. Bueltan da, barruan dugun pasio sugarra. Tú, zetan sabes. Urrengo abesti. Lo que me falta. Urrengo abesti. Karri, Uepa, tú! Bueltan da. Ama, altxen bai, tia. Altxen bai. A ver. Ba, bueltan da, zu ez. ¿Negocio beste bat? Mesedez. Vale, venga, a ver. A ver. Ilargi berriak, neomak. Joder, ama, altxen bai. Modernizau jaku. Bueno, hori modernoa da beste danak ez. Entzun geike? Vale, venga, pasen. Play. Play, itxon, que ya va. Vaya.
Zer moduz nere hartaldia? Kaixo, Antxo jauna. Primeran, handi batzuk, bostatzuk handi, berriri barik. Eta hori zurekin dagoena, kanpotarra ziur. Arropagati diot, Ez, kanpotarra ez da, ez da. Iparraldetik datorren erromes bat da. Santiagora bidian doiana. Bai, hori, bai. Iparraldetik? Ez da ibiliko gaiztokerixetan, Ez. Hemen aurkitu dute musikari ibiltari bat da. Hori da. Bai, musikari ibiltari bat da. Baina ez tozu esan erromesa dala ba. Bueno. Erromes musikari ibiltaria da. A ber. Aizu, esan egisa. Benetan zarela erromesa musikari ibiltari. Eta zeingot, ibili, errezau, ala musika jo. Zela usartzeaz. Jipoitu ezazue. Jipoitzeko. Zeinba. Kanpotarra. Oin. Oitzen. Ja. Vale. Que no me dé. ¡Ey! ¡Tú! ¡Ey! ¡Que no!
Eta ikasiko dok, antxo zabalari, inork ez dotzala, oiuka egin. Antxo! Antxo! ¿No te montes a bicho cholo? Hoy me tocó crisetar. Marcha etxera segitxuan, Segitxuan. Segitxuan. Eta zu, Johannes, batu hartzaldia eta zube etxera. Etxera. Bai, Petronila. Ez hortaz esaten bat nire amak beti. Lelo horrekin ez eskondu. Apurtuta nago. Ui, nola jundi da naba? Marika Txalen. Apa, bate-baten bilala? Marika Txalen! Ostra, bihozteko mina, Marika Txalin, bozu Maria Katalina, baina zenbat urte uste dozu daukatelanik? Katxalin naiz, Katxalin, azekaz, katxa para las amigas. No puede ser. Claro! Banekizenik hau dana, amez gaiztua zala. Amez gaiztua. Ba, nahiko ez nazare, ba? Kaixo, Katxalin. Oin bez zure hartaldia sartu da gure zelaixan. Eta ezazu de repente. A ver, Juliancho, otro día más en la oficina. A ver, baina argument txikitxo bat besteik ez da. Erromanaz pitxi pasauko zan, eta jazta? Igual dozta. Ontsen ez pozuetaratzen, ertzainei da txukotzat. Ontsen pasau di,
Ya está, nadie txukotzat. Juliantxo! Hortxe daukazu ertzainak zuk. Toma. Juliantxo! Demontre zabiz. Hor. Txotxolo? Etxera zigitxuan, Etxera! Venga, agur. Agur, agur. Agur. A ver, doian. Beti da hola, lasai. Flipatzen nao. Flipando. Zuk daukazuna da, Kristo ni A mayuskula negrita subrayau. Pues hori izango da. Karnabalak, lantzia, musikia, dararaztu. Ole. Ba, karnabalak, musikia, dantzia, neri be gustatzen jat. Baina nazteke,